Eta hau guztia, ire historia, nola hasi zinean Alexekin mendira juten, sukaldari bezala, zuia sukaldari zinean, edo zertan iten dezulan eta nola sartu zea bertan, o mendizalea zinean? Ni enaiz sukaldarea izaten, ni basozaina naiz, basozain lan egiten dut. Eta lekeitura etorri zen Alex, hitzaldi bat emotera, eta gero afari bat egin gendun, han gure soziadean. Eta hasi izan, badakizu ardaba burtsu bat, eta klin tragoakin, da... Gustatu zitzaion bazkaltzen prestatu zenuna, zer prestatu zenun egun hortan? Ez da, uste dut izan zila gambak plantxara. Ensalada, tomate da atunakin ensalada, eta txuletak uste dut. Eta gustatu zitzaion, eta zantzuri hau nerekin etorri biak. Jode, esan zuen, nik sukaldari bat behar dut... Espediziotako. Eberezerako, eta etorri, da nik esan dut, bueno, joango naz. Eta ganera, arrotu egin nintzen, aburtuak, arrotu, da esan eba, jode, eskua emongo dugu argazki batekin, da gero atzera ez botateko. Handik etxera joan nintzen, da oira sartu orduko ja, hasi nintzen, ja. Damututa, ja. Damututa. Ai, ama. Hombre, eske erronka polita, Jutia olako mendi batean, neguan, baina zu mendizalia zinean, 8.000-akoak inda zeuden, edo? Sekula bez? Sekula bez. Jope, ai ama, baina Bildurra pasan eban lehenen urtean, Bai. Bildurra zer ematezizun bildur gehien? Badanak, 3 hilabete 5.000 metrotara egon beharrak, nekien burua zelan gestionatuko nuen, badakizu buruko alturako kalteak edo, bildurra neukan. Ez nekin bakarrik buelta eman bar nuen edo ez, nola bakarrik, igual laga bertzen utela jendian, ez nijoa. Hori da. Bildur horikin ez izateak gai, behaiek behar zuten eman alizateko, ez da? Hori da. Urtero, beti bajaren bat daukagu. Gora heltzen gara, kanpo basera heltzen gara, eta beti nonor joan behar da. Edo gaizki pasatzen dau, aste bete, edo 15 egun buruko minakin. Eta zuri pasatzen dizu? Ez, nik buruko mina ukitzen pizkatzu bat, baina ondo aguantatzen dut. Eta normala da buruko mina ukitzia? O zer da normalena? Bai. Oxigeno falta batik? Oxigeno falta, gehienak igartzen dugu edo nabaritzen dugu oxigeno falta hori. Eta bombona eramaten dezu ere bai, bazpare? Eramaten bai. Eta iten dezu zuk txokolatekin da iten dezun bezala trampa pixka bombona hartuta? Ez. Ezin da ikutu bombona? Bakarrikan zenek daka... Erabiltzen dugu, bombona erabiltzen dugu kasu larrietan. Izan ditu kasu larriak, oso larriak, Vale. Eta, edibidez, zu bakit sukaldian eta jakiak eta zuk erabiltzitu zuen. Bombonak noiz erabili zenek aukeratzen du. Bai joa zuekin bai mediku bat edo bai joa... Etortzen dira bai medikuak, bai. Vale. Eta behaiek esaten du, honek laguntza behar du. Hori errez da, ez da medikua izan behar hori jakiteko. Pertsona bat ikusten dozunean... Kolorez aldatzen nahi dala. Kolorez aldatuta, zutunik egon ezin, jauzita, bota egiten do... Oxigenoa jarri bat. Kristonak eta bi ikusitakoa izango zen, ez da? Bai. Kontatu hola, kontatu aldana eta ez dala hain... Nik urtero ikusi dut kasoren bat, ez da? Baina nik buruan gogorrena ikusi dudana da, gabaz, gure dendetan bakarrik egoten gara, normalean. Aurten, denda handi batzutan egon gara eta 3-4 pertsona egon gara. Baina bakarrik ere egotea, behar dozu, altura horretan, edo... intimidade pizkatxu bat eta bakarrik egotea, ez da? Eta lehenen urtean, nire denda alboan zegoen tipo bat, Nepaldarra, bera, askotan egonak, goien egondako, altura horretan egondako pertsona, zaratarraro batzuk entzun nituen, ez da? Da esaten eban hijo, Zer tipo... Txarria hau edo, zer... Txerria, kurruzkaka edo. Davidera, ez da, esaten nuen, zer gertatzen da, hemen. Daulako baten joan nintzen, zabaldu nuen bere kremaiera, eta malde alturakin edo altura txarrarekin, burua joan zitzaion, jauzi egin zan, eta barriro ere, etzun egin zan bera. Ezan kapaz zutunik egoteko. Eta, claro, bere odolarekin, itotzen nahi zan. Osa, eskerrak iriki zen duen, ez da? Bai. Itotzen nahi zan, ardune, hasi ginen korrika, helikoteroari deitu etorri zan, eta eraman genuen helikoteroa, Mirma uste dut deitzen zala, eta uste genuen hilda dagoela.
Jope. itxota dagoela. Eta holako kasuak ikusi ditugu, bai. Jope, oza, bai, momentuare bai horren... Momentu gogorrak. Fuerte hon berzea fizikoki, baino mentalki oso fuerte hon biharzea, ezta? Bai. Nik uste nuena baino gogorragoa uste dut naizela, uste dut, Bai, Uste dut, lehenengotan bildurrakin joan nintzen, baina gero, bueno, egoera horrek ikusi ditut, hori baino gehiago. Eta pasa dituzu, eta... pasa ditut, bai. Vale. Eta 3 hilabetean goian egotea ere, ez da erreza. Eta esaten dezuna, momentu bakar horiek behar dituzula, behar dezula, baina han gero ezintzia inorrekin komunikatu, han ez dago ez wifirik, Bai, gaur egunean, bai. Bale. Aparatu bat daukagu, turaia deitzen dana, kontratu bat egiten dugu, eta... Eta nahi dezunien aldezu itzein familiarrekin, eta hori edo? Bueno, beti ez, orduak eta jartzen ditugu... Bale, jendia konzentratuta egoteko da honia, ezta? Hori da. Eta garestia da, eta orduan... Bai, eta ez despistatzeko jendia, bai, ezta? Bai. Eta prentsara, edo prentsa informatuta egoteko.